Arratsalde jainkuak. Bueno, ongi etorria beste gorko ride batera. Hementxe naizta perspektiba datu dudan. Lehenengo zirkuitoaren leku berberean nago, Gallartako eta Larenako bidegorria banatzen diren hortan. Eta gaurkoan lehenengo zirkuitoaren nahiko antzekoa izango den beste bat egingo du. Baina, errepideko biziketarik eta ez duzunantzako, montain MTB-arentzako, igual askoz ere divertigarriagoa izan daiteken beste alternatiba bat. Montainotik ikoko gara, gero Pobalerantza joan, eta horretxekin ere, zuen MTB txulo horietako amortiguadoreak eta probatu halko dituzue. Esaten nuen ez, gaur zirkuito, beste bigarren zirkuitoa, eta besterik ez, guazen bak. Lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, Protagonista, lo dijo un artista vasco. Orain horratzean dugu bidegorretik, Larenako bidegorretik ateratzeko desbiderapena, eta atera nora? Justamene hor montaina aldera joateko eta amenek parke teknologiko berria egiten ari dira abandoko lurretan. Hemetik aurrera tunel bat dugu eta horretxetatik sartuta helduko gara pista batera gorantza joateko. Eta hor dira zuzenean trakarik jarraitze bat diozue, baina montainari igoko gara eta justoko portillo horretatik hangotik. Jaitsiko gara zuzenean Muskizeko birfindegira, handik Barbadun ibaiaren bazterra hartzeko. Eta horretik jarraituko dugu Pobal burdino da arte. Beraz, horretxekatik nioen, bestearen antzeko rekorrioa dela, baina montan baiketzako berezia, divertigarriagoa eta emozionanteagoa. Begira, hortxe ze bide txuloa. Hau da, montainoren azpian dagoen portilloa eta begira. Zarata bakarrik ez, begira zer ikusten da, hor Muskizeko errefindegia. Eta gu areak agoaz, hantxe, hortxe bertan, Barbadun ibaia, bertoko urak hartu, eta mendietarantza joango gara, Pobaleko burdinolarekin topatu bitartean, eta gerandik barresa da. Zuzenean, Montazilleroseko Bia Berdera joan, eta Somorrostoko bataiako bideotxoan aipatzen genuen bezala, aspaldian karliste jarri zituzten trintxeren ibilbide berberetik, hau da, Galdameseko trenaren ibilbidetik, zuzenean berriz ere Gallartara. Horretxegatik esaten nuen, gaurkoa eta lehenengo zirkuito hura nahiko antzekoa direla. Baizik, diferentzia bakarra hau mountain bikearekin egin dezakegula, eta aspektu horretan divertigarriagoa dela, errepidetik eta bidegorretik joan baino. Nosotros, lo dijo un artista vasco, Tabasco, lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, lo dijo un artista vasco. Eta ingen Pobaleko zuitxo hemen, Pobal arantza dago, 100 metrotara, eta zubiari jarraiki, hemengo bideanetatik, zuzenean, hor goian dagoen eta ikusten ez den, Galdameseko Bia Berdera iritsiko gara, eta hortik aurrera, gehienok ere ezagutuko duzu bertoko pista, bertoko gravel pista. Beraz, zirkuitoa amaitzeko gutxi falta da,
eta segi dezagun aurrera. Bueno, gaur ez da egunik aproposena bideo honetatik Vía Verde de los Montes de Hierrora joateko, lokastuta dago, hau. Eta askotan jaitsi izan naiz hemendik, baina inoiz ez fikatu, karteltxo honetan, eta hone badauka, hor ikusten duzuenez, badauka arantza puntatzen duen beste seinale bat. Hau da, garai batean, hemengo Pobaleko bideoa egin nuenean, uste nuen, Laoiara joateko betik dugun beste bide bat zela. Hau zen Laoiara joateko bidezka, baina udaran pinua ateratzen egon zinen eta ez dakit jarraitzerik izango duzuen bidezka hau Laoiara arteko olaren ondarretara. Elbentorro osotik bai, elbentorro osotik hel daiteke, eta oso bide polita da gainera, eta pena justo tartean pinuak egotea, eta haiek atera izana orain dela 6 hilabete edo. Beraz, bueno, froga egin nahi baduzue, hemen ditxik joan zaitezkete ibilian lasai, basaten genuenez, Laoiako beste ola zahar hartara. Bueno, barotxe duzue, Pobalerantzako aldapa, hortik igo gara, eta bentxe, alde batetik, Muskizerantzako bidea, edo Gallartarantzako bidea, eta hementxik hortik askok ezagutuko duzuen Geltoki tabernarantzako bidea, han Lazeinako poligonoan. Bueno, ara ere, asteburuan ziurrenik, euria eta ingo du, eta sos herritarren, ardotxoren bat edo hartzea joango gara, denbora txarra ingo duenaren aitzakiaz, eta guaren, Lasturianako aldatzarek ezberdintzen dituen gravel pista eta bidegorri arteko gune hortara joan, eta hortik zuzenean, hasierako zirkuito hura egingo bagenu bezala, lehenengoa hain zuzen ere, berriz ere Gallartara, non, bi bide gorriak banatzen diren leku hortara arte. Justo hasi garen leku berbere arte. Beraz, azkena falta zaigu eta animo! Tabasco, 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 lo del ojo era Tabasco, no lo decimos nosotros, lo dijo un artista vasco, lo dijo un artista vasco. Venga, pasatu dugu Lasturiana, hortxe bidegorria dago, eta hau ere, beste moko bat. Hau ere askok ezagutuko duzue, garai batean, trena trintxera honetatik pasatzen zen, eta askotan, montan baikarekin, mendiko biziketan etortzen garenean, normalean, trastada egiten dugu hemendik sartzearena eta berriz ere bidegorrira atera. Eta gero ja gravel pistatik, Lazeinara edo Traslabinara arte, edo Garbeara, edo Kolitzara baita, libre duzue, pentsa, Burgoseko iparralde guztia, eta batzetaki noraino joan zaitezten biziketarekin. Basandakoa, hementxe utziko dugu, Gallarta ezagutzen duzuen noski, perton hasi baikara, eta Galdameseko trenaren eskultura honen alboan, usten zaituztet, urrengo batera arte. Esandakua, kalkulatu edo egin zuen kronoa, zirkuitoa zenbaten egiten duzuen zuek ere, eta hementxe komentarioetan eta badakizue ja, aurten irekin dituela komentarioak eta nahi dituzuen txorakeri guztiak izan ditzakezue, errespetu pixkatxo bat mantenduz, bestekiko, ez instituzioantzako eta haientzako ez, noski, ez dutelako merezi, baino besteontzako bai, herri xeararentzako bai. Esaten dizuena, jarri komentarioetan egiten baduzue, zer moduzkoa iruditzen zaizuen zirkuitua, ezagutzen zenuten, ez, edo gauza gehiago gerik ezagutzen duzuen berri jadianak, bestiontzako ere, guk ere beste aurrikuntza berri batzuk egiteko. Eta besterik ez, osasuna eta horren artio.